Faktoria. Hogeita iru minutu goizeko bederatzietarako eta Faktorian gaur gonbidatu dugu Mertxe Aizpurua, EH Bilduren bozeramalea, Espainiako Diputatuen Kongresuan. Aizpuru Anderea, egunon. Egunon. Lehen investidura saioa amaituta, bigarren bozketa horren zai, baina hitzaldi nagusiak amaituta, legealdiak hartuko duen norabidearen inguruan ze sentsazio geratu zaizu? Bueno, esatezan ez, aldez aurretik, Feijok hartzen zuen jarrera edo postura investidura saio honetan markatuko zuela nolabait hemendik aurrera Alderdi Popularrak izango duen jarrera ere, horrela bada, ultraeskuinarekin erabat lerrokatuta ikusi nuen, eta uste dut horrek markatuko duela, ez, bi aukera zitun, eta egia da Alderdi Popularraren barruan bi arima hoiek edo orekatzeko saiakera horretan badirudiela erabat atzokua behintzate mantentzen balima da hemendik aurrera ere ultraeskuinari boxekin dituen lotura hoiei men egingo diela eta hortik abiatuko dela legegintzaldia Alderdi Popularraren jarrerari dagokionez. Kanpotik atzematen den giro krispatua eta polarizatioa bizi da barruan ere. Bai, egia esan nahiko bortitza izan den pleno bat izan da, ez? Egia da, Feijok nolabaiteko ironia puntu hori sartzen ziolarik ematen zuela suabeago zela edo leunagoa zela, baina oso bortitza izan zela iruditze zait, eta bueno, horrelako zalaparta momentu batzuk ere izan zian, eta txisteak direla edo El Club de la Comedia dela edo horren atzetik azpian zeuden inkluso eraso personalak izan ziren ere hainbat momentutan, ez, nik uste nahiko maila antzua erakutsi zuela, ez, egia da investidura saio honek edukinez oso gauza gutxi utzi zuela, ez, Feijoren aldetik eta baita ere eskuinak azaldu dituen planteamentuaren aldetik, ez, nik uste ez dakit, aukera galdu bat izan duela eta egia da txisteen artean eta ironiaren artean sartzen zuten erasoak, sartzen zituzten irainak, sartzen zituzten gezurrak ere, ze azken finean halako gezur borobilak botatzea lasaia ederrean bota dituzten bezala, Feijok bota dituen bezala, nik uste dut onartezina dela eta espero dut ez dakit agian gehiegi espero izatea da, baina bere ordain izan dezala, ez? Presidente gaizenak, zuek euskaraz ari zinetenean itzulpena entzuteko entzungailua ez erabiltzeak, uneren batean oztopatu du, neurreren batean komunikazioa, ez da baidan? Bueno, ez dakit ze asmo zuen gure interbentzioak entzuteko, egia esan, izan behin bazirudien begiratzen zuela bera karaoke, bezala definitu zuen sistemari, ze gauza bada pinganiloa eta badaude ere hanbertan, hemizikloan bertan, badaude pantailak eta jarraitu daitek ere irakurriz, denbora tartetxo bat dago itzulpena egiteko eta horrelako dekalaje bat badago horretan ere, baina batzutan begiratzezun eta beste batzutan ez, dena dela uste dute bera Feijo etorri zala bere karpeta hundi horrekin, karpeta hundi bat ekarri zuen eta alderdi bakoitzari zer esan bazekiela aldez aurretik eta irainekin, gezurrekin eta erasoekin nolabaiteko diskursoak osatu zituztela eta etengabe hori egin zuela, ez, beraz nik esan behar nuena entzun edo ez entzun berak, seguraski, gauza bera erantzungo zidan, ez, aldez aurretik horrela prestatuta etorri zelako bai gurekiko, baita beste alderdiekiko ere. Hizkuntzako ofizialen erabilera arautu da Diputatuen Kongresuan eta investidura saio honetan entzun ditugu. Alderdi Soberanista Kataluniarrek soilik katalanez egin dute, Euskal Herriko ekaldiz bietara. Zergatik hartu duzu erabaki hori? Bueno, Euskal Herrian egiten dugunaren antzeko zerbait egitea erabaki genuen hemen, ez? Gasteizko legebiltzarrean ere
erdia eta Nafarroaren gutxi gora bera erdia eta erdia egiten da, ez genuen hemen egingo zerbait han egiten ez duguna, hain simplea da. Zuen ezezkoa agindu zenioten atzo Feijori, hori ez da sorpresa izan, berak ere aditzera eman du, badakiela ez duela lortuko presidente irtetea, bere alderdiari begira ordea irakurketa asko diote, barrura begira indartuta, bere lidergoa indartuta geratu dela eztabaida honen inguruan. Uste duzu hori hala izan dela? Bueno, bere lidergoa bai indartuta atera daiteke edo atera da beti ere eskuin muturreko edo zati horri hemen egiten badio, ez? Eta badirudi hortan baietz hortan lortu duela indartuta ateratzea. Badagoen ez dakit moderatuago edo leunago den beste alderdiaren zati horri begira, ba ez dakit zer gertatuko da, ez, baina egia da hasieran esan dute zentrismoan edo ultraeskuinean kokatuko ote zen, hori zela hemen argituko zena eta erabat ultraeskuinarekin lerrokatu da eta beraien mezuak eta boxenak ez ziren batere desberdinak, azken finean gauza bera, esan du gauza bera planteatu du, programaz ezer gutxi hitz egin du, eta bueno, ba, ez dakit, uste Euskal Herriaren zat, ezer ona etzuela ekarri, eta ez genuen espero horrelakorik ere, baina ikusi genuen Feijo bat iraganari iltzatuta, Euskal Herriari dagokionez, erabat iltzatuta gainera, eta bueno, eta ezintasun horrekin, ez, gauzak ulertzeko Alderdi Popularrak eta Bosek zer esanik ez daukaten ezintasun horretan abiatuta eta horretan murgilduta, ez? Feijo katzo zioen zuen inguruan, EH Bilduren inguruan osasun hezia eraiki behar dela etaren indarkeriarekin lotura izatea egozten dizue, jarrera horrek nola baldintzatzen ditu gainerako hildar politikoak, esate baterako PSOE, zuekin harreman normalizatu bat garatzeko? Bueno, seguraski, bere helburua hori da, baina nik uste ezer gutxi egin dezakeela, bide horretatik junda, ez? Gainera, Europan gertatzen denaren justu kontrakoa da. Hau da, hemen Europako hainbat herrialdetan, gerriko hori jartzen balin bada, eskuina, ultra eskuinari da, ez, eta bera lerrokatzen da ultra eskuinarekin. Ez zait iruditzen eraginek izango duela. Azken finean, joan den hauteskundetara begiratzea besterik ez dago, lelo hiek ja, argudio hiek ja, ez diote kostea suposatu PSOE-ri, eta uste dut ez dula eraginek izango, PSOE-ren gan, inolaz ere, eta ez da beste aldardien gan ere. Baina, gero agian botuetan ondoriorik ez da izan, baina PSOE-ren eta Sánchez-en jardunean zuekiko lotura ukatzera kasu batzuetan, minimizatzera beste batzuetan, eraman du diskursuan hori Alderdi Sozialista, ez da? Bueno, lotura hori, bai, ukatzera bere garaian egin zuen, eta uste, okerrezena badanago, egia da hauteskunde kampainaren hasieran, horrelako mugimendu batzuk egin zituztela eta horretan jarri ziala, baina berehala eman zioten buelta. Ze ikusi zuten hori etzela bidea, azken finean beraien kontra dijoan zerbait dela, ez, hemen gauzak argi eta garbi egin ditugu, guk egindako jarduna hemen kongresuan onurak ekarri ditu jendartarentzat oro har, eta uste horrek balioan jarri behar zituela, bestela guzti horiek bukatzen balin bazitun, balioan ere zintzitun jarri. Beraz, ez dakit horrelako bera bakarrik entran bat zezen, ez, uste eta denbora hori agortu dela, eta gauzak ez direla berdinak, eta ez zait iruditzen, naiz, eta Feijoren helburua hori izan, gerrikoaren gaia, bai, kontaktuak izan dira, eta etengabe, ez, ze, bueno, hemen fasekagoaz, eta maia osatzeko, gauza guztio egitaz osatzeko ere, hainbat, hor bai negoziazioak egon dira, eta akordioak lortu dira, hortik aurrea, bidea ematen du, eta egon gara ere hitz egiten, baina, ez da negoziazioa benetan, eta hori
PSOEko buruek horrela adierazi dute, ba behin investidura saio hau, saio honek porrot egiten duenean orduan hasiko dira, nik uste dute azkarra izan daitekela, ze bueno, zerbait egon da eta ez gara utxetik abiatzen, beraz espero dezagun azkarra izatea eta nik uste dute guztien buruan hori dagoela, ez? Beraz, izan dira hartu emanak, proposamen zehatzen inguruko hartu emanak izan dira, izan da dokumentu trukerik? Ez, oraindik ez lehendabiziko, nolabait esateko, lehendabiziko oinarriak edo jarri dira, elkarrizketa horietan, nundik edo nora joan gaitezken, baina dokumentuak eta horrela serioski oraindik ez da hasi ez. Eta oinarri horietan zeri buruz hitz egin duzu, Hitz egin dugu, baina, bueno, oraindik ez du horretaz hitz egin go publikoki, badakizute guk, bueno, daukagun oitura eta ez dala aldez aurretik ezer saltzen ibili nahi izatea. Uste dugu gauza hauek diskrezio zeramaten balin badira, hobeto dala eta hobeto ateratzen direla eta bestearekiko errespetuz ere, ez? Eta bueno, azken finean Euskal Herriari begira egingo ditugu egiten ditugun planteamentu guztiak eta espero dezagun ba ondo ateratzea eta ni konfiantza osoa dut Euskal Herriaren aldeko apustua izango dela eta gauzak bide honetik abiatzeko balioko duela, ez? Esan dugu, uste dugu, hau, legegintzaldi hau, joan da legegintzaldia aurrerapen sozialena izan zen bezalaxe, honek, honetan ere horretan jardungo gara, baina behingoz bada garaia, ez da bai da nazionala, irekitzeko, hemen azken finean, aspalditik datorren eta zintzilik dagoen kontu hau, inoiz, etzaio benetan, ez da benetan mai gainean jarri badagaraia, hori da egin behar dena, uste Euskal Herriak eta Kataluniak eta Galiziak eskatzen duten zerbait dela, herritarrek eskatzen duten zerbait dela, eta egin beharrekoa dela, uste dut, eta uste PSOE ere konsientea dela horretaz, ze azken finean, bestela zintzilik dagoen gai hau, hor zintzilik jarraituko du eta ez bazaio soluziorik ematen, ez da desagertuko, eta jarraitu egingo du bere horretan, ez? Ondori ustatzen duzu zure hitzetatik, beraz, hartu emanak izan dira, espero duzu epe laburrean etor daitekela investidura horri, eta itxaropen txuzara lurralde auziari helduko zaiola. Ulertu behar dugu hortik PSOE investidura horretara iritsi aurretik lurralde eztabaidaren inguruan datorren legealdian lurralde eztabaida hori irekitzeko prest dagoela? Bueno, behintzate, bai, gutxienez akordio batzuk lortu beharko dira, ez dakigu zer emango duen, ez, baina hemen egin behar dena da eztabaida hori ireki. Beraien jarrera ikusiko dugu eta ea beraien zer esaten duten, baina gauza batzuei heldu behar zaiela eta konpromiso hori balin badago, bestein bat gauza ere jarriko ditugu mai gainean investidurarako, baina pixkanaka joango gera, gai honetan esan nahi dut, auzi territorialan, gai honetan, ze, bueno, gauza komplexua izango da, ez da erresa izango, segurazki erpinazku dituen gaia da, baina ireki egin behar da, eta nik uste eta aurrera pausoa, nahikoa izango dela, ja, jakitea, benetan irekiko dela ez. Atzo zure hitzaldian zenioen, hitzak baino, ekintzak beharko direla, politika eraldatzaileak, eta dei bat egin zenuen baita ere, dei bat egin zenien, zuek bezala, Sánchez babesteko moduan egon daitezken beste indarrei, ardura historikoz jokatzeko, eta zur jokatzeko. Nori zuzendutako mezua izan zen? Bueno, guztiei, ez, parte hartu behar duten, guztiei, azken finean hemen geratzen den legegintzaldi hau eratzen danean eta Sánchezen investidura hori ateratzen bada, hemen gertatuko dena izango da oso oreka, ez dakit, oreka zail batean mantendu beharko dugula dana eta gai hauek benetan garrantzia handia dutenak direla eta bueno, aurrean dugun aukera badela, ez? Aurrean, eta nik uste inoiz ez bezala, parez pare irekitzen zaigula. Orain, aukera hau,
ba, auzi honetaz hitz egiteko eta auzi honen inguruan aurrera pausoak emateko, ez? Uler daiteke ez da beste egoerarik izan, ez? Eta aurrean dugu, beraz, aprobetsatu behar dugu, soek ere, euki behar du, ez dakite, nik ustete buruan eta hori ere usteet esan nuela atzo diskursoan, PSOE kontutan euki behar du, hemen hauteskundeak berriro egongo balia, Euskal Herria eta Kataluniaren ezkerrin konexioarekin arazoren bat daukagu, Martxa Aizpuruaren konexioarekin diputatuen kongresutik ari zaigulako bera erantzuten, ea berreskuratzeko modua daukagun konexio hori, ari ginen, Martxa Aizpuruaren zuten diguzu? Bai. Bai, orain bai. Une batez joan egin zaigulako seinalea, konexioaren seinalea. Bai. Ardura historikoz eta zur jokatzeko zure atzoko itzaldiko erreferentzia horri buruz ari ginen. Galdetu nahi nizun, Kataluniako alderdi zuzendiruko mezua izan daiteke besteak beste ikusita, ERC-ren eta Junts-en artean ze puntutarainoko liskarrak dauden elkarri moko kanola ari diren atzo parlamentean ikusi zen bezala? Baita ere, ez, alderdi guztiei, PSOE-ri ere, uste, ardura eskatu hartzaiola eta eskatu niela ere, ez, momentu hau berezia delako, baina baita alderdi katalanei ere, eta baita guri ere, eta baita parte hartzen dugun guztioi, nik uste, eta konsienti izan behar gerela, ze garrantzia duen momentu honek, eta aprobetsatu nahi balin badugu aukera hau, ba, orain dela momentua eta arduraz eta zuhurtzia handiaz jokatu behar dugula, ez? Eta bai, ba guztiei. Zuhurtzia aipatu duzunez, akatsa da legealdi honetarako autodeterminazio referenduma eskatzea Kataluniatik entzuten ari den bezala, zuk zenion aurreko elkarrizketa batean pedagogia egiteko legealdia gehiago izan beharko da hau. Ba, nik ez nuke esango inolaz ere akatsa denik, gai guztia jarri behar direla mai gainean iruditzen zait, eta oitu behar garela ere, ba, gauza hoietaz hitz egiteaz, ez Estatu Espainolean, ez da hitz egin, badirudi gauza batzuk hitz egitea ere, eta izendatzea ere, anatema bat izan dela, ez, eta hori, azkenian trampa bat suposatzen duze, gero, behin, zerbait anatemizatzen dezunean horrela oso zaila da, gero, atzera huelta hori, ez ematea. Pedagogia ere hor egin behar da, gauza guztietaz hitz egin behar da eta planteamendu guztia jarri behar dira mai gainean, baina egia da hemen pedagogia demokratiko handia egin beharra dagoela Estatu Espainolean, oraindik asko falta dela, ba, ulertzeko demokrazia benetan zer den, eta begibistakoa izan genuen atzo bertan, ez, ba, Feijoren adierazperakin, Feijoren diskursoarekin, ba, zer den demokrazia, beraiek demokrazia ulertzen duten eran, guk ez dugu ulertzen, eta uste dugu ez dala ulertu behar ere, ez, hori da, politika egiteko erak ere aldatu behar direla uste dut, eta hortan ere pedagogia egiten da, ez, egunero eskainora igotzen zarenean, eskainotik tribunara igotzen zarenean, eta irainak alde batera uzten dituzunean, eta beste moduak badaudela ere erakusten duzunean, ez, pedagogia azken finean modu desberdinetan egin daiteke, eta egia da ikamikak, katalanen arteko ikamikak, bueno, nik ez ditut gustoko, nahi min ematen didatez, ze iruditzen zait ez dela egokia hemen Madrilen, ba, horrela ibiltzea, ez, horregatik guk ere ez dugu egiten, eta horregatik nik ere atzo ez da replikan ere ez nion erantzun EAJ-ari. Horren txegaldetuko dizute EAJ-ari buruz, baina Kataluniarrak aipatu ditugunez, zudakizunagatik amnistiaren amnistia legea, edo beste izen bat izan da ere ondorio berdintxoak izango lituzkena, ze puntutaraino dago aurreratuta? Bueno, nik ez dakoat informazio zuzen haundirik, ez horretaz, baina uste dut gauzak aurreratuta daudela, eta horrek ere albidetuko dula agian ba investidura Sánchezen investidura azkartzea, bueno, badirudi urria aldera, urria baino lehenago egin nahi dela, urria bukatu baino lehenago, hori dela buruan dagoena, eta horrek ere adierazten du edo esan nahi du
ba gauzak seguru aski aurreratuta daudela. EAJ aipatu duzu lehen, EAJ-ren eta EH Bilduren artean leia azken legealdien izan da Madrilen, eta kontuan hartuta Euskadin hauteskundeak izango direla lan urte honetan, espero izatekoa da hori ez dela legealdi hontan txikiagoa izango. Bueno, ba bakoitzak ikusiko du, ez, nola jokatzen duen eremu horretan eta plaza horretan, ez. Azkenian gu lasai gaude, egia da azken hauteskundetan euki dugun joera, handitzeko joera dugula eta gorantza joateko joera eta nik uste mantenduko dugula, eta baina bueno, ez dakit Euskal Alderdi Jeltzaleak ikusiko du, ba, aurreko kanpaina horretan mantendu duen jarrera oldakor hori nahi duen mantendu, guk ez dugu egingo, eta ikusiko dugu, ez, nola datorren, ba, pentsatzeko da, agian baietz, baina bueno, ez da gure estiloa. Atzo, Feijok ohartarazpena egin zion Aitor Estebani, Sánchezi babesa emateak EAJ-ari ez diola mesederik egiten, eta aldiz zuei auspoa ematen dizuela, zuek irakurketa horrekin bat egiten duzu, Bueno, Feijok alderdi guztiekin sartu zen horrela, ez, bilatu zuen Sirian un sartu, eta horretan aritu zen, eta berdin egin zuen PSOE-rekin, alderdi guztiekin egin zuen hori. Eta, bueno, ez dakit, nik uste dute gugureari begiratzen diogu, guke herriari begiratzen diogu, uste dugu herriak konfidantza lortu ematen balin badigu dela politika egiteko era zuzena daukagulako, eta ez dakit, honestidade puntu hori ere politikan hain galdua dagoena eta hain aztua egoten dana, fidagarritasun hori eskaintzen dugula eta hori errekonozitzen zaigula, eta bueno, eta lidergoa nola baita esateko indartzeko nik uste eta importantea dela, ez, gaur egun politikain desitxuratua dagoen, benetazko politikain desitxuratua dagoen denbora hauetan, ba, nik uste dute azkenian, jendarteak fidagarri dasun hori ba, errekonozitzen duela eta eskertzen duela. Eta hori dala, gure jardunaren emaitza, ez. Hemen, Madrilen, Euskal Herriko txoko guztietan, herri guztietan, eta udal eta erakunde guztietan, egiten dugun jarduna dela gure, ez dakit gure, zailua, nola baita esateko. Mertxea Izpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea, eskarrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik horrengora arte. Eskarrik asko zuri ere. Bederatzia jo berri dira.